Kaixo, Iratxe Retolaza naiz, eta egungo Euskal Komikiaren historia izeneko liburua koordinatu dut, hainbat kiderekin elkarlanean osatu dugun liburua. Egungo Euskal Komikiaren historia liburu honetan, komikigintzaren ibilbide historiko bat eskaintzen dugu, batez ere bi ardatz kontuan hartuta. Batetik begirada linguistikoa hartu dugu ardatz, eta bestetik begirada literarioa hartu dugu ardatz. Begirada linguistikoari dagokionez, kontuan hartu dugu euskaraz sorturiko komikigintza, azken batean oso gutxi direlako edo kasik ia ez direlako osatu euskarazko sorkuntza abiapuntuatzat hartuta osaturiko kate historikoak. Eta gure gogoa izan da euskarazko sorkuntzari bereziki erreparatzen zion begirada historikoa osatzearena. Eta bestetik, begirada literarioari ere erreparatu diogu, azken batean, liburu honetan aritu garen guztiok, literatura esparruko ikertzaileak edo literatur kritikaria garelako. Eta beraz, ba, bueno, literaturaren begiradatik ekin diogu komikia irakurtzeari eta komikiaren inguruzko diskurtsoak osatzeari. Ibilbide historiko hau osatzeko, liburuan batez ere bi atal nagusi daude. Lehenengo atalean egin dugu euskal komikiaren historia labur bat, historia hori osatzeko batez ere argitalpen plataformak hartu ditugu ardatzen nagusitzat, eta beraz kontuan hartuta komikia prentxan sortu zen genero artistiko bat dela, abiatu dugu ibilbidea ba, prentxatik hasi eta ondoren aldizkarietara, fanzineetara, eta azkenik liburu formatura begiratu diogu ere, liburu formatuari ere begiratu diogu, liburu formatuan euskaraz garatu diren komiki saioak eta aztertzeko. Beraz, lehenengo saioa, lehenengo atal nagusi hortan, ibilbide historiko labur bat eskaintzen da, euskarazko sorkuntzaari nolabaiteko ba, kate bat, komikiaren sorkuntzari kate bat osatzeari begira, baina badago ere bigarren atal nagusi bat, eta atal horretan historia egiteko beste modu bat edo historiari begiratzeko beste bide bat hartu dugu, antxe 11 komiki liburu aukeratu ditugu eta komiki liburu horiek xeago aztertu ditugu. Komiki liburu horiek 1983. Urtetik 2013. Urterarteko ekarpenak dira, eta beraz hor ere eskaini da azken 30 urteotan ba, euskal komiki gintzaren esparruan zerresana eta ekarpen handia egin duten hamaika lanen inguruko irakurketak. Eta besterik gabe, ba, gonbidapena egitea liburu hau eskuartean hartzera eta bueno, galderak ere galdera berriak egitera komikiaren inguruan.